Ongi etorriak Gamerautzia irratzaiora. Gamerautzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen Naiz Irratiko espazioa. Atxaldeon eta ongi etorri Naiz Irratian eta Naiz Irratiaren eskutik egiten den Gamerautzia irratzaiora. Bideojokuen munduko gaurkotasuna jorratuko dugu, bai bertakoa eta bai internazionala. Eta gogoratu bi astetik behin, ostegunetan, seitzerdietan, Twitchen izango gala zuzenian, eta gero urrengo asteartean, baita bi astetik behin, Naiz Irratian, FM-ean, eta gero izango duzue, bai podcasta, eta bai zuzenekoa bideoan, ikusgarri. Bai? Gaurkoan, saioa berezia da, elkarrizketa bat izango dugu, aurrerago komentatuko dugu, lehenik eta behin Microsoft eta Xbox izango die protagonista nagusiak, notizia berria da ere, Windows 11 anunziatu da, eta, bueno, Redmondekoak fuerte dabiz, eta honek, badakigu, bideojokoen munduan aldaketa ugari izango ditzuela, ero, pentsatzen dugu. Orduan, Xboxaren Game Pass arpidetzaren inguruan behar jardungo gara, eta, gero, ikusiko dugu pare bat joku, komentatu dugun bezala, euskeraratutako jokoak ekartzen ditugu, saio oro, ero bereziak ez dien saioetara bentzat, eta gaurkoan Magic Twins puzzle jokua euskaratzeko doako egunerak eta ofizialari buruz itzen dugu, eta baita Flying Beast Labs, hori da, garatzailea, eta, bueno, gero ingo dugu bideo jokoen txokoan, oin urte batzuk kaleratu zen Super Mario Odyssey bikainari errepaso bat emongo dutzagu. Jolastu ez dugunok, eta utxu gara bera esautzen dugunari buruz mintzatuko gara. Gero, esan dugun elkarrizketa, Jone Salduegi, emoki elkarteko eskidetan aditua danari, elkarrizketa bat egin dutzagu. Eta, bueno, gaurkoan, gurekin dare Aritzo Driozola, Maitane Jungitu, testosterona pixkate bajatzen, eskenean, eta Landerun Zueta, ba, gure Gamerautziko beste elkarteak. Ni Damian Madina baitia naiz, eta noski ezin dugu astu gure saio hau posible egiten daben gure teknikaria Gari Larrañaga. Aupa, danoi, ze moduz? Kaixo, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon. Bueno, hasiko gara, nahi baldin badu zuez, ez dugu denbora askorik izango, eta zuei lagatzen dutuet, pasatzen ga komentatu dugun bezala albistetara. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bale, ba, lehenengo albiste moduen, bueno, bain, egun batzuk oin astebete, iragarri ban Microsoftek bere Windows 11 sistemara gehi barrez ez. Eta bideojoko gase harreman zuzen asteko narren, bai urten dire Xboxeko blogeko artikulan artien, ba, zer nolako berritasunek edo hobekuntzak ekarko da bezen bideojokoen inguruen, ez? Ba, 11. bertsio honek azkenien Xboxen kontsolan, ba, Xbox Series kontsolatan ekarri da bezen berritasun horrek eta hobekuntzak, ba, euren asmoa da PC-ra aruti, ez? Eta ikusko guz, ba, adibidez, auto HDR ezaugarrize, badala HDR ezaugarrize erabiltzen ez da ben jokueri automatikamente, ba, aplike guetxitxon funtsiño bat izango dana, ba, holan, kolore bizitza hauek eizkantzeko, direct storage, gero horre SSD diska gogorrakaz, ba, hobeto harina haue funtzionetako, ba, ezagarri barri bat, Xbox kontrolatan asko eskartzen dena ganera, eta beba ikusi dugu DirectX 12 Ultimate, eta bertan, ba, olako hobekuntza asko, ez, PC-erako, egiz izan faltan botaten zirenak, ze, igual ikusi dugu apurbet, kontrolatan eboten izan hobekuntza da berritasun batzuk, ba, PC-en apurbet atxin gilitzu izela, edo, igual arrazoi barik, ez, Torre non gusa honi danak, ba, eskertu itzen dira azken batean. Ba, Ray Tracing, bai. Direct storage da aukatena txartel grafikoa zuzenean disko gorrakin kontaktua izan dezala, eta horretik jolasa segituan kargatzen dan da. Bai, hori usute zentsu hortan doiela, bai. Harina hori karga denporak murrizteko funtzioa izango zen. Gero, zelan ditzen, quick resume da hori dena, ez dut usteko da benik. Hori dala, igual, Xbox Series-en geixen eskertzen da, ez da, segiduen joku batetik bestera aldatu alizeti, eta ez dakit horren bestera alduko dan, ez da horren beste zetasunik emon, baina, bueno, ikusko dugu ze karga denpora murriztuek, ba, jokutara harina guaziko gara, eta bertako, ba, karga pantailak laburreko izango dira,
Eta bueno, oinoko esan moduen ez da bezemon ba holako ezaugarri asko ezta be azaldu askorik, baina ikusten da ba asmoa badikila, ezta hobetzeko PC-ko asunto dana jokuetan zelan doan. Se gero bebai, saltoki zen Microsoft Store saltoki zen ikusko dugu gotxi bera barrestuko dabila. Sanioko bersioan ba kez asko egon dire hor, ez? Liasko. Oso bezki ez da bilen. Arazo asko ematen zitun eta ta logikoa da konpontzea, ez? Gogoratzen ez nola onzan jolas bat. Ez da, deskontu batekin agertu zan kristona, rekore zan uste jolasa. Bai. Eta bueno, jende pilatek erosi genuen eta bueno, erosi do debalde, uste debalde jarri zutela nahi gabe. Eta, bueno, gero deskarratzen azitagoan, konturatu zianean, debekatu zuten eta kendu egiten zizuan. Orduan, kriston geski moldatute, aplikazioa ez dabil ondo, gero behaiek gauza harrara okiten ibilidea, beraz, ondo da, bai, hori berritzea. Bai, ez da, hortaz aparte benik bebai, askotan joku deskarratarakoan da arazoak eukin zetaz. Oinek izbauzeko aplikazio gazte zorren beste, baina antxine Windows 10 gazte lehenengo Microsoft Storetik inbirzanien, buah, arazo pila da balan. Orduan ba ikusteko da bila zerrengo da bien, baina hori, asmoa da goitxi bera aldatxie eta barriz eskantxie. Baitare ipatu dendarekin harian ez, Androideko aplikazioak natiboki ibilial izango dela, eta orduan, mugiko horretako jolazak ere ibilial izango dela ordena joan. Gauza da, honek alde batetik, ba ondo dago, ze bideo joko gehiago dauzkago, jolazetan ordena joan hiltzeko, baina nik bildurra ematit ze konsolako, adibidez, shooterrak daudenean, konsolakoak, mugikorrekoak iniltzen dira. Eta, karo, jartzen baituzu mugikorreko jendea pantalla taktil batean dabinean shooter batekin, PC-ko baten kontra, saguata teklatuakin. Bueno, baina hori oin bepasetan dago esagoa da, ezta, emulatzaileak eta jokurin baten edo bestalda, paseo. Bai, baina emulatzaileak narrapatzen mazaituzte askotan baneatu ite zaituzte, orduan hor zea da. Arrisko hori haukazu, baina hori legala izango da, orduan hor kontuzibili beharko dute, ze batipat ordena joa ez, bai ziketan mugikorretan dabiltzan jendea entzat esperientzia asko txartu daiteketetan. Hor pentsatzen dut klabi izango dela, kompetitibuan ez banatzia, ez? Jende hori, esatia, ba nahi bozu lagunen joan jolaztu, baina gero kompetitiborako plataforma berdineko jendean aurka edo ibiliko za. Bueno, lagunak eta partia publikoak ebai, ez zu, azken finean publiko batera sartzen zeanean, partia publiko batera azkena nahi dezuna da, bi pertsona mat egotea kasi-kasi jainkoak emate dutenak. Zure, gara, ze, pantaia taktilean oso nahi zantzaitezke, baina xau bat emate izun prezizio inoz ez dezu lortuko. Baina, gero hori goten da, kasuan kasu aztertu barko da bideojoko batean. Ez da berdina Among Us batean ez da crossplaya egitea edo eta esan duzuena shooter batean. Bai. Morizea. Bai, oin Among Us baten gainera hilik ez, ja, crossplaya. Jantik etxen bangare da, bai, hori emulatzaile bidez erabiltzie. Karo, ze PC-ko berzinoa horrainpeko asan eta Androidekoa doako orduen asko ketxin bien asan emulatzaile bidez Among Us bajatu PC-erako da horti jolaztu. Bitu. Oso komplexua, eh? Bai, bizuzan bai. Diru bizar horratziak zaiteun. Ez, baina nik uste dut hori, gero beti dagoela borroka bat, ez dala, konsoletan autoaim, eta gero ordena gaioan xaguakin, eta sekulaz dakizu zein edaukan abantaia gehiago. Suposatzen da xaguakin, baina autoaim hori de potentia da. Inoz ikusi dut, bai, Fortnite-en adibidez, Androiden edo, buah, kiston autoaim esageraue, eta klaro, zintzu horren alderatu, ez? Zaguek emotetxun abantai hori be, igual ya hasta horren besterako. Beira, River Rock ipintzeu Bluestack bidez, bai, Bluestack da emulatzaia Androideko famosona, eta adibes Pokemon Go-un asuntoan akoratzen aiz, jendea hori ibiltzezun zeiteko. Baina Bluestackekin jartzen zenun GPS-a toki batzen, eta hau da, muetu zezak zinatekin egosik. Gugoratu, saio hau hori, tutxetik epititan gabizela zuzenean, eta hemen jendeak komentarioak egiten dituela, iruzkinak egiten dituela zuzenean, eta bueno, horrebe ekarpena egiten dozku, ez? Hori, Bluestacks izeneko aplikazioa, itxura danez, emulatzeko. Oso, ondo, ez dakit, zerbait gehiago honi buruz? Igual apuruta horrean gogu, bai, baiko eguzte gaten komentati ez, UV bikoitza P motako aplikazioak, horren inguruen polemika asko gondala depora luzien, horre ja albo batera etxiko da bezala Windows 11,
Eta, bueno, balbo atera, bez, ze emongo dabe aukerie, bai horrekaz, zein beste, ba, .exe betiko motako aplikazioak edo beste edo zein, ba, horrek igualizeti Microsoft Storera edo Xboxeko saltokidez. Eta, bueno, amaitzeko bari Windows 11 urte amaieran argitaratzeko asmoa dekie, untxe momentuen Insider hor programa barruen dau, aldo zu izena emon eta erabili, oinoko beta bertsinoan. Eta, esan bierra dabe bai, Windows 11 dekin entzat, doakoa izango dela bertsinio barri hau. Eta hortik apuret iretute, Windows 11 deki asmoa, Xbox Game Pass eta bai aplikazioa eta bai Xboxen aplikazioa ja perez egoteko, ez? Orduan indartzeko asmo hori dekie. Eta horren ari de, Xbox Cloud Gaming, hau da, ODI bidezko jokue edo streaming bidezko jokue, heldu da ja azkenien PC-era eta iOS gailuetara, ez? Oin artien Androiden egon izen da, motetxo aukerie ba, Xbox Game Passen barruen dauzen hainbat jokutara streaming bidez jokatzeko ez, eta untxe aldain bardine, ba, PC da iOSen. Oinoko beta fase itxizen dau, alam da bezan bihar da nik izena moterakoan segitzen mozti laukerie, oza, ez dut itxaron bihar izan ez ezer, segitun sartu naz ja erabiltzen PC bidez. Eta hori, itxin da bena da, navigatzaile bidez funtzion egu ez, ze azken nien iOSen arazo hori egotezan, ezin zendun aplikazio bat jarri iOS Storeen bertan, eta hori apurret zaiesteko hori saltetako moduen, ez? Xboxek endabena da, navigatzaile bidez funtzionetie. Orduan, Edge, Google Chrome edo Safari erabilitze, balda jolastu joku horretara streaming bidez. Untxe momentuen 100 joku dauz, beta fase itxi zen. Eta egiz izan kriston eskantzi da, eta hori aukeri modetxu, ez? Ezer ez talebarik, segidun jolasteko. Hori Google Stadia bezala. Nik uste dut oso abia puntu interesgarria dela. Agian etorkizunari begira funtzioskoa izango dela. Bai, pixkat justu gabiz denboraz. Txatian, River Rocke galdetzen dau, ia aldaketa honek Windows 11an segurtasuna jaistia suposatuko leuken, zuen ustez. Ez dakite erantzun askar badagon, ez dakigu oraindik ikusin behar da, edo... Segurtasuna sistema gara hitzaiten, amarran segurtasuna gestea dudo mucho, ze, bueno, Windows danoak igun olako adan, baina ez luke, Windowsek ez luke permitutuko olako gauzateitea segurtasuna gestea darba da. Eta gainera horren txipan asuntoa dago, TPM txipa, zifratzeko txip bat dala, eta esaten duten ez Windows 11ak derrigortu ingo du txip hori izatera, arazoak egin bidat sortzen, ze jendea kaparatzen nahi da txip hori, eta bueno, baina ez, azira batean ez lutzateke segurtasuna jetxiak. Oduan, bigarren albistera pasatuko gara, ondo pentsatzen da jatzue? Bai, oize da, barriro beste euskatuteko joku betez, lehen esan dugu moduen, Magic Twins, dala Madrileko estudio batek eta guen jokue, Flying Beast Labs estudioak, baina horre euren artien dau garatzai euskaldun bet, untxe sartun dela, engitzi sartun dela estudizioan, eta jokueia peina argitaratut egon dela, egunerak eta behataten lanein dugu errek garatzaiek, eta euskaratzi erabaki dugu ez, hainbeste geusak gehitzuti ez aparte, bai Steamen eta bai Switchen, eta la Magic Twins argitaratu ditzen plataformak, euskaraz jolastu lehike bain. Asier Fernandezek, ez? Hori zeda, Asier Fernandez garatzaile, kasetaritxagaz azizala da gero bideojoko gintzera pasizala, lagun pertsonala dekot. Bueno, eta oin, ondo baderitzo zue, bitxikerien partera pasatuko gara, eta gaurkoan Eiderrek bialtzen dozku bere bitxikeria, asike aurrera. Dagoeneko 25 urte pasa dira lehen aldiz Lara Croftekin jolastu genuenetik. Tomb Raider lehena, 1986 urtean kaleratu zen eta oso lan gogorra izan zen, zeren 18 hilabetetan soilik garatu behar izan zuten, oso pertsona gutxiren artean, eta gainera nahiz da hasiera baten Sega Saturn kontsolarako irten, oso denbora gutxira ordenagailutarako eta baita PlayStation baterako irten zen. Saga hau, Indiana Jones pelikuletan dago oinarrituta eta jokuetan zehar, pelikulei buruzko erreferentzia desentea aurkitu daitezke. Gainera, hasiera batean, pertsonai protagonista, gizonezkoa egitea pentsatu zuten. Saga honen zaleek ziur gogoan dutela Winston etxezain leiala. Beti laran atzetik eta beti laguntzeko prest. Bat Tomb Raider bian, Winston otzkarioan sartu zitekeen, eta jokalari askok, bitan pentsatu gabe, Winston gaixoa bertan utzi zuten. Ba bitxikeria moduan, Rise of the Tomb Raider jokuan, Larak eskutitz bat aurkitu dezake Winstonek idatzita. Eta bertan, nola Lara gaztetxo batek
hotzgailuan giltzapetuta utzi zuen irakurri daiteke. Bueno, saga mitiko eta klasikoa. Ez dakite jolasterik izan dozuen zuek. Bai, eta gainera niko goratzen dut jakin gabe, hau da intuizioz, Winston nik ere itxi nuela hotzgailuan. Nik ez dugu goratzen, ibiltzen nintzen gainera justo bian asko bueltaka entrenamentuko zona horretan, baina ez dugu goratzen hotzgailuan kontu hori, baina kriston puntazua pentsatze jat. Ola zaintzen da benean, frankiziak azkenean fanak eta dana, bueno, ikusten da, zelako zagadan da nola iraunda den baita urtien urtietan. Bai, bai, oso ona. Eta bain, bueno, komentatu dugun bezala, ondo pentsatzen bajatzu, Super Mario Odyssey diburuz jartzen dugu, ez dakizue jolaztu bagal izan duzuen. Bai, bai. Osa, que Maitane eta Lander seguro, ez dakitaritz. Bai, bai. Ni pixa bakarrik, oso gutxi. Nik ez, nik ikusi, jo, ni Super Mario iruro gehitalauko gehitalaukoan ez dago. Eta lehen aukoak. Bai, igual, Maitane, ez dakizure esperientzizek edo bai, bueno, nik ez dut jokatu Super Mario iruro gehitalau. Orduan, nik uste dut hau izan zela nire lehenengo esperientzia olako Mario joko batekin. Baina oso interesgarria iruditu zitzaidan, ez nintzen iritsi amaitzera, uste dut ja bukaeratik gertu nengoenean bidai bat neukalako eta hainbat hilabeterako kanpora joango nintzelako atzerria. Eta hori txinuen amaitu gabe, baina igiesan ordu asko jokatu nituen eta gainera ez zitzaidan iruditzen oso zaila, baina aldi barean bai denbora eskatzen zizuna. Eta adibidez, orain ez dut gogoratzen, bildu behar ziren izarrak ziren edo... Ilargiak ziren. Ilargiak, bai. Bildu behar ziren ilargiak denbora eskatzen zuten, eta ezen oso zaila, ezen oso erreza, baina hori trebezia eta gogoak jarri behar zenituen hori lortzeko. Eta uste dut ere zuk... ados egongo zarela. Ez da mundu ireki bat, baina kutsu hori dauka eta esploratzera bultzatzen zaitu. Nik espero neban, oza, trailerrak ikusitxe, igual nire gauzi izin azikeratik, ikusitxe adibidez Newton City, hau, iri, oza, New Yorken iri zedana, oza, oinarrituta egon iri zedana. Ba, espero nebazan olako mundu oso handizek, ez? Eta ez dire, oza, dire, mundu ireki zedire, baina ez dekita baina araldoie, ba, egiz izan Super Mario Sunshineen munduen antxeran, dire, esango neke. Orduen arretxu izte apurbetez, asko dago esploretako zat, beteta dauz, baina pasetan dena bebai zabaltzen doazela, ze askotan, ba, igual eltsi zara mundu barri batera, eta, ba, dau, ez dakit, eta nahi sostute dago, ez da, imaginau. Eta, dekozu nahiko mugatute, ba, puntu batxuta bazara jun bakarrik, ilargi batxu bazuz lortu bakarrik, baina dekozu helburu nagusi bet, eta bain horra altxerakoan, eta hori lortxerakoan, mundu egeizo zabaltzen da, eta hori, ba, bain da berriro pasetan doa, da mundu egero eta egeizo zabaltzen, eta azkenein ez dira olako mundu erraldoiek bez, baina bai badekiki aldaketa bat ez. Orduan pixa metroidaneak bezala egiten du ez, aziran ezin dezu toki atzuta sartu, eta ero, desblokeatzen juten dira toki... Bai, ez dira horretan ez. Hau, suitzerako bakarrik urten zan? Bai. Bai. Bai, bueno, bai. Bai, zan... Hori uiluak ez duen. Nintendo Switcherako frogatu ditudan jokoetan ikustu dudela interesgarrienetariko bat. Eta gainera, edozeinek jokatzeko modukoa. Ez ara izan behar Marioren sale handia, ez ara izan behar super trebea bideojokoekin gozatzeko. Agian eguneko egunean ez duzu amaituko. Hori da, hori da. Ja behintzat gozatzeko eta ondo pasatzeko nik uste dut errestzoa dela eta entretenigarria. Oin barrena hola jolasten hori, ez da, Maitane ez dinona, lehenengo salburu nagusizek edo noke lortzeko moduko dire, baina gero badekoz beste erronka batzuk, buah, dozenak gero eta zailauk eitzen gero eta zailauk, eta azken nien ja benetako beteraren antzako erronka dizenak, ez? Ja, hori ere arazo bat da, noski. Nei jolasun tatik arretu zian azan, beste dozenek, ba, bueno, ez Mario, baina horrelako zagaba daukatenean, egingo luketenean mundu ireki bat, eta ja, hamen nola reinventatu zuten gauza txapelan mekanikakin, ez? Eta, bueno, ez dakiten entzat, ba, bueno, Mariok aukera auka jolaz honetan bere txapel mitikoa hartzen du, bota egiten du, eta zenbait, ba, mundua osatzen duten zenbait animali, do bitxo eta horrelakoei,
beraien papela hartu dezakezu. Adibidez, dinosaurio T-Rex badago, txapela botatzea zu, eta bueno, zu T-Rexa bihurtzen zea. Meiko honekan neiko interesgarriak zartzea ditu, eta bueno, jolaza oso ondo daunez aparte, ba bueno, Mario beste joko bat emate jo, eta Nintendo hortan da bat tipat oso on, ez? Beti mekanika berri eta oso divertigarriak asmatzea ditula, eta jolaza honetan, ba bueno, ba, ez da etxera Nintendo kedazta da, apurt mekanika bat aurkeztu, da apurka sartzen joan. Oin ezin da bena da hori, ba, txapelagaz eta arrapeta ba, animali horrek edo etxai horrek, ba, mekanika hor barri bezartzen zuze, ba, gotxak bere geusatxu deko, ba, dibidez, hori, terrek zagaz, ba, zuz apurtu dana, ez da? Edo hartze zuzko bola bat, eta horren atzera ebili, ba, zuzko itxasotik, bai. Orduen doaz hor, mekanika apurka sartzen, eta esperimentetako aukerari motetxu, ez, horatu barik, da, taka hartzezu, eta honegaz, hau eta hau zuen. Eta horregaz, ba, apurka gerotak gehizau da txuzartzen, gerotak gehizau. Hori da, askotan etxen dabeena, baina hemen ikustatu nioko hobeto lortzen dabeela, ez? Eta batez beha ziber zintxako, komplike barik lortzen dugu, ba, jo, hau probeko hot, eta gero besti, ez da hitz. Esploetako... Oso gomenda barri, orduan. Bai. Switch bat lortu biharko da. Bai, nik uste dut Nintendo Switch bat daukan pertsona oro frogatu beharko lukela joko hau. Oso ondo. Bueno, txatea, komentatzen dabe, bueno, rekizabe komentatzen dabe, bai, bera jolaztu dabeela, eta seme alabaekin jokatzeko egokia dala, ez? Azkenean Nintendoren jokuak neko zuriak di, ez? Entzio horretan, ez? Bitzu, lan, harriaren komentetako, nire bikotekin dikasi baina apurbet joku ez, bera, ez da, bapes, joko salie, eta gure barik emontxo nolako, ez da gitze, assist mode edo laguntzeko modu bet dau edo, eta gitzen oso ondo dauz, dana seinaletan, txuz, handun di joan eta apurbet, igual, holako mundu irekitzetan, ba, ziberbet galdu ingo zala, baina hemen jasan etxitzen dut nioan, apurrez zerrein, baina zuri itxitxe bebe jolazten, ez? Osa, asko guztia daten egiz izan. Aha, osa, que zuke erabakitzen dozu, ez? Nahi dozune asistentzia hori, ero, ez? Hori da. Ondo, ona, idea ona pentsatze jat. Bai, bai. Ondo baderitzo zue, ja, neikoa komentatu dugu, bestela badakizu, beti izaten duguna, monografikoren bat inbiarko dugu. Bai. Baina... Azken atalian sartu behar daukogu, emoki elkarteko Jone Salduegi adituekin, izketaldi bat egin ginuan, hau diferituen izango da, baina, bueno, sari sozialetan egoten den jasarpen egoera edo daren jarrerak eta bideojokuen munduan, bueno, dauden jokabide jarrerak eta ikusten ditugun arazoak izango dia izpide eta ikusiko dugu haber ze pista ematen dozkun. Ia ze pentsatze gatuen eta bukatzean hemen ongoga itxiera emateko saioari. Gaurko elkarrizketaren tartea iritsi da, gonbidatu bereziarekin. Gaurko elkarrizketan emoki elkarteko Jone Salduegi daukagu. Jone emoki elkarteko kidea da eta emoki espazio fizikoan eta digitalean ongizatea bultzatzen lan egiten du. Bere lan ardatz nagusienen artean, gure bizitzan teknologiaren eragina dute. Arratsaldeon Jone, ongi etorri gure irratsaiora. Kaixo, arratsaldeon. Ezer baino lehen, konta eguzu zer egiten duzu emokin, pixkatxo bat azaldu dut, eta horrela ba, lehenengo eskutik ezagutuko dugu hobeto, ez da? Bai, hori da. Ba, bueno, guk emokin egiten duguna da aurren erabeta gazteekin lan egin, eta baita ere familia eta irakasleekin batez ere, ez? Teknologia lantzen dugu, teknologiaren eragina, baina seksualitate eta azkidetza eta emozioi, ez? Garrantzia jartzen eta fokoa ere horri pintzen. Gaur landuko duzun gaia, emakumezko pertsonaien estereotipoak bideojokoetan da. Aurretik gurekin aurkeztutako gaia gainera, Azkue Fundazioarekin batera antolatu genuen Jokoteniako 2019ko ekitaldian izan zinelako feminismotik bideojokoetara izeneko hitzaldiarekin. Bi urte pasa dira eta, bueno, espero dut geroztik zure iritziz bideojokoen garapenean ezaugarri joera positiboak aurkitu izana. Guk denbora asko ematen dugu bideojokoetan jokatzen eta ezaiguzu. Jokatzen ditugun bideojokoetan pertsonaiak estereotipatuak aurkitzen ditugu. Gizonezkoak ere estereotipatuak daude? Bai.
zoritzarrez esan behar dut aldaketatxoak daudela, baina ez nahiko, ez? Ez dugu ikusten aldaketa nahikorik, guk azkenean egunero egoten gara aurreta nerabeekin eta gazteekin, eta bideojoko berdinetara jolasten badute, ez? 7-8 urtekin. Eta 16-17 urtekin zeozer gaizki egiten ari gara, edo zeozer ez rebizatu behar dugu, ez? Da gaizki edo ongi, ez? Baizik eta zeozer rebizatu behar dugu. Pertsonaia estereotipatuak dira, bai maskulinoak, bai femeninoak. Eta askotan, estereotipo horretan ez, karikatura bat dago, ez? Horregatik muturreko estereotipoa dira, eta klaro, bideojoko batzuk dira, oindala pilo bat urtetatik jolasten ditugunak, ez? Txikitatik jolastu ditugunak guk, ba, ontxe bertan bideojoko berdinetara jolasten badute, erreproduzitu egiten dena eta ikusten ari direna berdina da. Naiz eta modifikazio den bat egon. Bai egia da, ba, bideojoko desberdinak sortu egiten ari direla, eta bueno, lanketa bat hor dagoela, baina labur geratzen ari gara, ez garalako heltzen, erakartzera beste bideojoko batzuetatik, ez? Hori da ikusten duguna, eta fama, ospe handia dutenak, ondino, kriston lekua okupatzen dute ba, publiko horretan, ez? Azkenean guri elkartean arduratu egiten digun publikoa, ba, aurraketan ere behar dira batez ere, prozesu hori egitea garrantzitsua delako. Seguruenik aurrerako adibideren bat aipatuko duzu, oraintxe bertan baten bat etortzen zait burura, justo azkenean, hauetan albiste izan dena ere. Estereotipo horiek, bai pertsonaia gizonezko, bai emakumezkoetakoak, ezaugarri matxistetan oinarritzen direla esango zenuke? Bai, hemen kontutan hartu behar duguna da, nola eraikitzen ari garen erotika, ez? Gaur egun, gure aurrek zein espazioetan eraikitzen ari diren erotika, eta ze erlazio daukan erotika horren eraikitzea indarkeria matxistarekin, eta gero emozionalki ere nola eragiten dien, ez? Ze azkenean, guk emozioi arreta jartzen badiogu, adibidez, azerrea jartzen badugu foko bezala, nola transitatzen duten azerre hori bideojokoaren barruan, ez, bideojokoan aritzen direnean, oso kuriosoa da zelako azerre estremoa eragiten dieten, ezin dutena gestionatu, ez? Ez da barriña, guk gestionatzea bideojoko horrek sortu aldigun azerrea ere pikatzen garela, baina agian beste modu bat, edo ez, gero bebai, segun nolak gu bebai gestionatzen dugun guzti hori, baina, klaro, nola eskatuko diogu aur bateri 8 urte baditu hori guztia gestionatzea. Aipatzeagatik adibidez joku bat azerre handia eragiten duena eta begi 3 bat daukana, dala FIFA, ia gehien azerratzen diren bideojoko bat da FIFA. Ike oso handiak sortzen du, eta, klaro, ez da kasualitatea, ez? Zuk futbola gustoko duzu eta FIFA-ra jolasten duzu eta futbolean espazio fisikoan erreproduzitu egiten diren dinamikak pasatzen dira bideojokora eta bideojokoak eragiten duenarekin, ez, ba bueno, emozionalki. Momentu horretan bizipen hori nola ez gestionatzen duzu. Oso hausnarketa interesgarria egin duzu oraintxe bertan eta bueno, nire ikerlanak beti zinemari lotuta ibili dira, baina neoski ez da berdina guk modu pasiboan ikusentzunezko bati aurre egitea edo interakzioa eskatzen dizun kasuan, bideojokoen kasuan bezala, zenolako erreakzioak izango ditugun. Eta gainera, jarri duzun adibidea FIFA ez dirudi indarkeria matxistari lotutako bideojokoa denik, bai futbolak maskulinitateari daukan lotura ere aztertu beharko litzatek, ezta? Baina erreakzio hori, oso harrigarria iruditu zait. Eta ni futbol zalea naiz, eta futbol zelaira joaten naiz, eta nik erreakzioak ikusi izan ditut, eta konparatu izan ditut txiki-txikitatik, eta ez da berdina nola erreakzionatu egiten duten nirekin joaten diren mutila kasu honetan, edo ni. Baina, klaro, zure kudeak eta ere,
gestionatua izan daiteke momentu horretan. Edo zu jarraitu alduzu 70 urtekin erreakzio berberak izaten. Ez baduzu laguntzarik, ez baduzu akompainamendu bat hori, ez, hori transitatzeko, ez, atzieran esan dudana. Azkenean, hau guztion lana da, ez bakarrik emakumeena. Zan nahi dut, guk bebai horretan laguntzen hobeto sentituko gara mutilak izan da. Nik ez dut nahi, denbora guztian kabreatuta egotea, nor nahi du hori, ez? Eta, bueno, urrengo galdera horrekin erlazionatuta dago, ezta? Nola eragiten duten estereotipo horiek bideojokalarietan, bai nesketan eta bai mutietan, aipatu duzunez gero, erreakzioak desberdinak direlako. Claro. Eta gertatzen dena da bai, naiz eta modan dauden bideojokoetara jolastu, gelan nezkek ez ditugute esaten jolasten dutela. Batzuetan barre egiten direlako haietaz, ez? Eta askotan, lehen hezkuntzan, zaintza jolasetara jolasten dute, hasten direnean bideojokoetan ibiltzen, eta gurasoak gainean badaude, zaintza jolasetan hasten dira ibiltzen, eta lotxa agertzen zaigu ere hor. Lotxa ematen die kontatzea, ba, azkenean tamagotzi antzerako bat zaintzen dutela esatea, edo margostera jolasten dutela, ez? Eta gainera, kuriosoa da, mutil batzuk ere, horietara jolasten dute, naiz eta Fortniteroak izan, edo FIFA-ra jolastu, edo beste bideojoko ezagunetara jolastu, ere gustoko dituztela. Baina, haiei lotxa ere agertzen zaie, kontatzeko jolasten dutela. Ez? Hori oso kuriosua da. Bai, bai. Orduan, zuek nabaritu duzue aurrekin eta nerabaikin lan egiterakoan, badaudela estigma daukaten bideojokoak. Bai. Azkenean, zaintza jolazak, espazio fizikoan gertatzen dan bezala eta gertatu izan dan bezala, naiz eta aldaketa batzuk somatzen ari garen, ez da ezkerrak, ez? Eske imaginarioan pentsatzen badugu, panpinekin jolastea dezegokia izan da mutilentzat, ez? Azkenean, zertara zaude jolasten? Zure seme alaba posible bat zaintzeko aukera txarra izan daiteke? Inola ere ez, ez? Orduan, zemezu dago, eta zemezu dago ezaten, ba, eske ni ez naiz anguai zaintzen badot txakurtxo bat, edo jolazten badot mandalak margosteari, ez? Ba, igual lasaitzera eraman alzaitu bideojoko horretan ibiltzea, eta ezain beste bideojokoetan, edo orekatu aldozu, ez? Beste bideojoko horietan sentitzen dozuna. Berez, urrengo galdera ere desberdinketa horren inguruan zen, baina, bueno, pixkanaka ari zara detaile batzuk ematen. Nola lantzen duzue pertsonaien irudikapena, eta nik uste dut ja ez bakarrik pertsonaien irudikapena, baizik eta bideojokoen generoa edo bideojokoetan lantzen diren gaiak ez da aurrekin klasean. Zer nolako metodologiak erabiltzen dituzue? Guk beti egiten ditugu dinamika aktiboak, haiek ideien asoziazioa egiteko eta haiek izateko ideiak botatzen dituzenak, ez? Gutxien kondizionatuta egoteko haien erantzuna. Eta oso antzerakoak izaten dira beti. Agertzen diren patitak izaten dira violentzia, bideojokoen kasuan, hilketak, odola, eta gauza bat odolarekin oso kuriosoa dena, da, esaten dutela, odolak markatzen duela violentzia beti, ez? Odolik ez badago, ez dago violentziarik bideojokoan. Hala, nik esaten die. Gu jaio gara odolarekin danok, eta odol horrek bizia ematen du. Eta zuek esaten duzu argudio hori horrekin. Baina, adi, ez dute bakarrik aurrek esaten. Argudio bera, helduek ere erabiltzen dute. Orduan, klaro, fokoa non dago indarkeria hori identifikatzeko? Nire erreakzioetan, ez? Niri eragiten didan horretan dago fokoa. Eta simulazioa nolakoa denez, adibidez, gehienetan agertzen den GTA 5 horretan, dagoen simulazioa. Klasiko bat, ez da? Klasiko bat, baina jo, jarraitzen dau. Eta gainera,
zirrara sortzen die, ez dutena jolasten, claro, hor daude, ba, zertaz doan, ikusi dugu ere, eta geroz eta gehiago joku simbolikoa egiten dutela GTA-ren kasua, eta patioan eta ba, ikusi ditugu batzuetan jolasten GTA-ren asuntoa. Aurrekoan ere ba, aipatu zuten gauza bat, hau ez da izaten gela guztiek, gela guztietan dane jolasten dutela, baina bai gela guztietan agertzen da, edo agertzen dira, ba, iru, lau, bost jolasten dutenak oso oso aurrak direnean, ez? Azkenean ez egiten gaude lau edo bosgarren LH-en. Eta, klaro, askotan esaten dutena da, ba, bueno, joku bat dela, ez? Eta ez dala ezer gertatzen. Klaro, niri beti etortzen zait burura, ni txikian nintzenean, zaten zala, bai, Ameriketan ez daki nor, bideojokoan ikustitakoagatik, ba, tiroka joan da unibertsitate batera. Ez ez gaude horretaz hitz egiten. Gaude hitz egiten bideojokoen diseinuaz eta nola gaur egun ez simulaziorik geroz eta realistagoa dela. Eta fokoa hor dagoela emoziotan. Nik ere, nire etxean beti egonda kontzola bat, ez? Ba, nire nebak jolastu izan duelako, eta nik ere jolastu izan dut, baina, klaro, ni jolasten nituen bideo jokoak, oin jolasten dutenekin, ez daukatezen ikusirik. Naiz eta kritika ere izan alduten, seguro, ez? Baina, ezke fokoa hor dago, fokoa dago, gurasoek molestatu egin behar direla, aurrak dauden bideojokoak ezagutzera eta haiekin jolastera alba dute. Claro, zer gertatzen zaigu GTA 5-en kasuan? Eta hemen generoaren asuntoa dator, ez? Kontatzen dute jolasten dutela beti heldu batekin, edo aita, edo saba, edo lenguzu, edo anai nagusiago batekin. Zu heldu bezala konturatu beharko sinake, hori ez dala egokia berarentzat. Baina zoritzarrez, topatzen ari garela ez direla konturatzen. Eta zuk jolastu izan dituzun bideojoko horrek ze, geroz eta guraso gehiago bideojoko zaleak daude, bideojoko zaleak izan direlako haien ez nerabe gaztaroan, eta jarraitzen dute, baina, klaro, engantzatzen dituzte joku batzuetara ez diranak haientzako egokiak. Eta hor dago koska, ez? Konturatzea horretan. Eta ez dauela kostatzen hainbeste, kontziente bagara benetan egin alduen eragin handiarekin. Ez dakit azaldu naizten justo koska horrekin. Bai, bai. Horri lotuta, galdetuko nizun, bideojoko desegoki hoietara sarbidea nola egiten duten aurre. Baina jadanik ari zara komentatzen, helduek horretan eragin handia edo osoa daukatela. Bai, eta askotan etxean, igual, amek esaten diete, ezin dutela jolastu, baina aitarekin jolasten dute, orain ez dago ama, eta orain jolastuko dugu. Karo, bai, guk ez bagoaz, ez guraso bezala, itxasontzi bardinan esaten dana, ba, klaro, haientzako kaltegarria izango da, ez? Eta gainera, aipatzen ari zara, ez gurasoak, baizik, eta espezifikoki aitak gizonak direla sarbide hori bideratzen ari dutena. Bai. Bai. Oso kuriosoa. Beraz, beharrezkoa da, helduen kasuan ere hausnarketa hori egitea. Baina nire galdera da, beti gurasoak direnean, edo eta zuk uste duzu gabezi hori ere dagoela gurasoak ez diren helduetan? Heldu guztiok egin behar gara, egin behar dugu ez, kontzientziara eraman guzti hori. Azkenean, jendarte batean bizi gara, helduko da momentu bat, ia guztiok jolasten dutela bideojokoren batera. Guztiok ez bada. Ze askotan, bebai gertatzen dana da, ez dugula identifikatzen bideojokotzat, ez, adin horrekin, mugikorrean edo tabletean jolasten dugun bideojokotxo hori. Bideojoko bat ez da bakarrik kontsola baten jolasten dutena, eta kostatzen zaie ere hori, ez, ba, jakitea edo hori kontziente, horretaz kontziente izatea, edo gurasoen mugikorra uzten dugun momentutik jokotxo batera jolasteko, hori ere bideojokoa da, ez da nahi dut. Batzuetan, ez garala kontziente espazioak izan aldirala anitzat, ez? Eta, gertatzen bana da, eta bueltatzen apur bat egin duzun galderari maitan, klaro, askotan, aitekin jolasten dute, baina beste batzuetan bilatzen dute, naiz eta
debekua daukaten etxetik, ba, lagun bateri erosten diote jokua eta izkutatuta jolasten dute, eskanan, haiek haien trikimailuak bilatuko dituzte, debekua badago, eta gainera, zirrara badago, ez? Ez da nahi dut, debekatzen duguna beti sortzen dau, gogo gehiago. Bai, bastante debekua kontrakoak lortzen duela. Bai, bai. Eta gainera, bai ikusten ari gara, ba, jetean egiten diren hainbestelako ekintza, zehoz elzatea batik. oso inoso hartzen dutela, eta aurrekoan batek kontatu zuen berak jetean ikusitako animalia bateri mina ematen ziola batek jolasean, eta berak berdina egin zuela kalean. Orduan, oso kontziente izan behar gara, ze puntutaraino normalizatu egiten duten dinamika hori. Mm-hmm. Ez que uste dut ez garala ez da kontziente, eh? Bai, hau honek gogora ekartzen dit lehen aipatu duzuna, ez da, estatu batuetako muturreko kasua, beti bideojokoak arrazoi bezala hartuta, baina agian hausnarketa ez da era, ez egin behar duguna ez da era bat ez da, kitola erdan. Bai, datu. Hori da, ez ditugula bideojokoak era bat kriminalizatu behar, baina aldi berean bai hausnarketa egin behar dugula, batez ere agian roleplay batean oinarritzen diren bideojokoetan, zuk esan duzun, ekintza simboliko hoiekin. Claro, claro, azkenean, jolas simbolikoarekin txiki-txikitatik egiten duguna, ez? Edozer gauzarekin, edozer gauza imitatu egiten dugu eta gero horrekin ba, jolasa egiten dugu, ez? Imitatzen dugu margo batekin erretzea. Imitatzen dugu etzeko erreakzioak, berbak guztia, ez? Orduan, claro, imitatuko dute ikusten dutena ere jolasten. Nik ikusten badut nire aita, zelako reakzioak izaten ditun, jolasten duenean, nik berdina egingo dut. Aita edo miresten dudan youtuber hori, edo youtuber horrek guztiak. Kontua da, egon behar dira aurrak olako espazioetan? Edo norrez agertu behar da espazio horietatik? Edo biak dira orekatu behar ditugunak, ez? Ezin dugu guzti hori kudeat, eta azkenan interneten dauden pertsona guztiak kudeatzea, danok dakigu oso saia dala, eta oso saila izango dala. Orduan, responsabilitatea azkenean, ez, aur horrekin, egongo diren pertsona helduena izango da, izan beharko litzateke. Egia esan, gaur egun eskura daukagun erraminta gutxienekoa PEGI sistema da. PEGI sistemak berez ez dauka matxismoa identifikatzeko kategoriari, bai badauka lenguaia zatarra, sexu esplizitua, drogak, aposto jokua, beldurra, bideojoko barneko erosketak eta diskriminazioa. Jatorri eta arrazari lotutakoak, baina ez adibidez sexu bazterketa edo sexuaren oinarritutako violentzia. Uste duzu beharrezkoa litzatekeela bideojokoek ere indarkeria matxista edo sexismoa aurkezten dutela ere adieraztea, edo eta agian jadanik aipatu ditudan kategoria horietan barneratuta dagoela eta agian ez dela hain garrantzitsua aipatzeko modukoa. Azkin PEGI ezartzen dutenen ustez. Claro, PEGI ezartzen dute ere modu konkretu batean. Hori zartzeko kriston eraldaketa egon beharko zan PEGI-a egiteko moduan, ez? Ezan nahi dut, interesa dago benetan indarkeria matxista duela esatea GTA bost? Ez. Sexualitate esplizituarekin, edo haiek horrela jartzen dute hori, ez? Gartzen dara erotika konkretu bat, eta bueno, eta hori ere zirrara ematen die, baina kontua da, hori ere normalizatu egiten ari dira eta asko sartzen direla barrura horrelako praktikak simulatzeko, ez? Eta izan daiteke esplorazioaren barruan, kontua da zein adinarekin eta nola, ez? Eta hori ezin dugu kudeatu, ja jolaz horretan badaude edo jolaz horietara
ba, zarrera eduki badute, ez? Aipatzeagatik pegiaren asuntoa eta pegi amabi duen Fortnite, adibidez, eta lotxen eragiten duenarekin, pegi amabi dauka pertsonaien gatik. Oso ondo egin dute. Orduan, bideo jokoen sortzaileek ere haien estrategiak bilatu aldituzte pegi hori, ez? Ezkibatzeko. Orduan, ez da nahikoa. Baina bai kontutan hartzekoa, ez? Pegi, beraz, sortzaileei lotuta dagoela, hein handi batean uste duzu, eta zein izango litzateke zure proposamena estereotipo horiek gainditzeko? Non eragin behar dugu? Industrian, industriak bera autorregulatu daiteke eta gu izan behar gara aurrera pausua eman behar duguna kontsumitzaile bezala, emakume gehiago behar ditugu bideojokoak ekoizten, zein uste duzu izan daitekela hori estereotipo horiek gainditzeko bidea? Bai, guztiak eta kontziente izaten industria oso potentea dela, eta oso maskulinizatua, eta ez dira egongo prez beti pertsona guztiak kontziente izateko, batzuk esango dutelako hori haien iritzi batera eta haiei berdin zaiela aurre gertatzen zaiela, eta argudio horrekin topatuko gara eta topatzen gara, ez? Ba, bueno, gurasoek jakingo dute, ez? Egu jendarte baten biziganen momentuan hori guztia kontutan hartzen badugu. Baina, karo, hemen dago patita bat, ez? Geroz eta individualagoak garela, orduan besteak egiten duena niri berdin zait. Bai egia da, ba, eskola batzuetan, gurasoen aldetik, ba, pina ez egiten ari direla, eta, ba, bueno, erabakitzen dute noiz jolazua duten gauza batera, noiz eukin alduten mugikorra, olakoak erabakitzean, guk jazio zer egiten dugu, ez, jendartera eramateko. Baina oso presente ikui behar dugu gigante bat kudeatzea saia dela. Klaro, sortzaileak biojokoak egiten duten pertsonak ere kontziente izatea, pikatu gabe, zaskotan danok egin ditugu, eta danok daukagu barneratuta, ez, indarkeria matxista, danok bizi izan dugulako eta bizitzen jarraitzen dugulako, bai, feminitatetik eta maskulinitatetik bada, guk ere egin dezakeguna da gure inguruan ditugunak konbentzitu. Baina, klaro, horrek, ba, bueno, eukin alditu eraginak, ez? Ba, gatazkak edo elkarrizketa deserosoak, baina hortik, ez? Etekina atrako dugu, ez? Azkenean landarea sortzeko lurra mugitu behar dugu. Jarrera aktiboa izan behar dugu, beraz. Hori da, ez? Eta espazio desberdinetan, ba guk gure pildorita sartu. Eta bai, ba mutilen kasuan, ez? Nolabait, zorkuntzan eta jokoan, beran ere, jokoan aritzen garenean, saiatzea hori eraldatzen nolabait, ez? Gauza txiki-txikiekin asko egin dezakegula. Bueno, elkarrizketarekin amaitu baino lehen, uste dut galdera bat gehitzeko denbora daukagula eta hemen ere ditugu entzuten Lander eta Damian gure irratzaioko kideak. Ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen lagunok? Ba, igual, ez da, apurret komenteu hori, komenteu desune, zentxasino eta mozino pasataranak, ez da, zentiarazten dozkunen jokuek, horren inguruen, ba, niri behaskotan jolastu, ez da, ba, online jolastu, da, ba, hori piketa sarratute amaitxina, horren inguruen azken nien, hori, gaur egun kudeatzi, oza, nila asinazin online jolasten, ba, ja, adin bat eukiot, ez da, eta umieke mundu horretara bideratzi, umieke eta gaztetxuek, eta, jo, azken nien, ba, zelako eragin eukidea ben, nik uste horrek eukidea lagual eragin ikandizina, ez da, zentsu batien, bai Twitchen munduek, YouTuberan munduek, eta bai honek, ba, sare sozialan online munduen zerak, ez da, orduen igual, ba, jo, ez dakitxe, horren inguruen, hori asko interesa, oza, guztiate komente izan dozune, da, ez dakitxe, horren inguruen, ba, sakontzi edo, ez dakitxe. Bai, azkenean, mutur horretan karikaturizatuta dagoen erreakzio horretan eta antzerkia zartzen den, ez, muturreko emozio horren
esplotazioan, ez dakite azaltzen naizen, hor guk adibideak jartzean haiek konturatzen dira. Esan nahi dut, aurrak ulertzen dute guztia, baina ulertzeko behar dute norbait gidatzea horretan ulertarazteko, ez? Bai ulertarazteko zergaitek haiek sentitzen diren horrela edo sentitzen ari diren horrela eta batzutan ikaratu egiten direla ere horiekin normala. Ni kriston amorrua sentitzen badu nire gorputzean, nunbaitik atera behar da. Orduan, claro, gauzak apurtzen ditut edo jukatu egiten dut eta gainera reforzatu egiten didate pertsona horrek hori egiten dutelako eta hori normalizatuta dagoelako, ez? Orduan, hor ere basortzea beste nolabaiteko gamerrak eta haiei erakarri egiten dietena, ba izango san beste foko bat, ez? Eta saia da topatzea. Ze gainera erakartzen dietena publizitate handia lortzen duten pertsonak izaten dira, ez? Eta claro, oso saia da heltzea kriston talde presioa dagoelako ere publiko konkretu bat ikusteko, ez? Erakartzeko haiek badakite nortzuk erosiko duten, haiek erakusten dutena, nortzuk jolastuko duten, eta patrozinadore publizitatea egiten duten guztiek ere, ez? Orduan, ba bueno, nolabait haiei ere kontzientzia zartzea horretan, eta ulertzen dute, eh? Orduan, mesu horrek espazio desberdinetan ere botatzen baditugu, ba bueno, asko egitea da, ematen dago ezetz, baina asko egitea da. Uste dut argi geratu dela, arazoa ez dela ja mugatzen bakarrik guk egiten dugun bideojokoen kontsumoari, baizik eta besteek egiten duten kontsumoa eta guk ere ikusten duguna, kasu honetan Twitchen bitartez, ez da. Damian, zerbait gehitu nahi duzu azkar-azkar? Bai, Jone, galdera txiki-txiki bat, baina bastante potolo egual, komentatu duzun gauzen inguruan, eta pista batzuk eman dituzu, nire ustez, baina ez zaten edotena da, ekintzak, ez? Nola kudeatu genke hau? Gure semealabekin, ero ingurukoekin. Osa, nik ikusten dutena da, pixkatontxe komentatu duzunan harira, ez? Joku kompetitibuak adide. Zer da hobia? Adin handikoak izan arte edo adin bat izan arte ez lagatzia jolasten, edo adibidez gu gurasoak aldamenean egotia, ez? Akompainamentu hori egitea. Zein izango zen estrategia hobea, adibidez? Claro, hemen fokoa dago aurraren edo nerabean heldutasun maila, ez da? Nik uste badut berak pelikula bat edo bideojoko bat bideojoko horretan aritzeko gai dela nire akompainamenduarekin noski jolastu aldugula. Kontua da berak ulertu behar dituela aldez aurretik hainbestelako gauza bideojoko horietan gertatuko direnak. Eta ere gure lana dela orekatzea agian beste bideojoko batzuekin. Oso aloro egon behar garelako, ez, ba, gaur egun dagoen dauden bideojoko batzuekin, ba, bueno, diseinatuta daudelako asko jolasteko, eta gero saia izaten da hortik ateratzea ere. Orduan, horregatik oreka apur bat dago, heldutasun mailan fijatzen. Eskerrik asko, Damian. Eta eskerrik asko, Jone, gaurko elkarrizketa hemen emango dugu amaitutzat. Eskerrak bihotzez, Emoki Elkarteko Jone Salduegiri, berriro ere gamerontziak egindako deiari erantzuteagatik. Gure ikusleak Emoki Elkarteko webgunetik pasatzera animatzen ditugu. Eta Jone, eskerrik asko gaur ere gurean izateagatik. Zuei, mila esker. Ez dakit ezer berezirik esaterik nahiko zeinukien, edo agurtu, edo... Zuen eskulagatzen dut. Oso gondo gondara, ez da, olako saio batean alizeti irratizen, bideojokuri buruz, izan krestongo gakaz, kriston ilusinogaz, da, ia. Ez dakit zuek izela nagoen zarien. Baina, nik ustora honaiz, agien motzak egin zaizkigu lau saioak eta denbora zere motzak, baina, bueno, betiko guri asko gustatzen zaigu itzeitea bideojoko edo, eta, bueno, gutxenez, espero zuek ustora ontzeatela, hori da garrantzitzuna, eta bai, eta ia irailean itzultzen garen, eta bueno, gehiago pasatzen aitzen irratzaiotik gaur berezia izan da, ere elkarrizketa izan dugulako, baina bai, gehiago pasatu beharko nitzateke gai. Hori da, Maitane, eta baita Goizane eta Iderrue bai, ez? Azkenean hemen
guztiontza dago lekua, eta hemen bakarri da kamera batzu gehiago ipintzia Twitchen, eta naizerako hori bez. Así que, gonbidatuak. Agur, eta ondo izan. Ale, agur.